dakizuen bezala juntzan astean Euskal Herria Bilduk ekimen bat presentatu zuen legebiltzar honetan diputazioa iraunkorra biltzeko. Gaur goizean mahaia bildu da, bozeramaileen batzordearekin batera, eta ni mahaikide naizen aldetik esan beharra daukat gaur goizean mahaiak eman duen erabaki zuzena dela eta logikoa dela. Normala dela erabaki hori hartzea hain zuzen diputazio iraunkorra biltzearena. Eta Euskal Herria Bildu proposamena aurkeztearen arrazoia garbia da, egoera oso larri batean gaude, eta konsideratzen dugu urgentziaz legebiltzar honek posizionamentu bat hartu behar dela joan zen astean izandako atxiloketen aurrean. Izan ere, atxiloketen hoien funtsan edo oinarrian dagoena da giza eskubideen urraketa larri bat. Beraz, giza eskubideen urraketa horren aurrean, Euskal Herria Bilduk planteiatzen duena da legebiltzar honen pronuntziamendu bat bera arbuiatzeko eta bera gaitzesteko.